Euskal Herriko Unibertsitateak emateun Mikel Laboa katedrari esker beka bat jaso dut, eta beka honekin Sadenly nire lehenengo bakarkako lana sortzen hasi naiz. Bueno, Sadenly proiektua orain dela hilabete batzutatik jaburuan ekan, eta bueno, beka honi esker pixkat aurrera eramatea lortu dut. Proiektu hau sortu da egoera arriskutsu edo ezegonkor baten aurrean sortzen dian ideietan oinarrituta. Beti izan dut egoera bat edo gertakari bat atentzio asko ditu ditana, eta da altura handia nagoen edifizio baten burutik pasatzen zaidala eta saltotzen badez zer. Sadenly kontatzen duna da egoera hauen aurrean burutik pasatzen dian ideia azkarroiek, beldurrantzeko bat emateuten ideiak, eta mezua izango litzake zer gertatuko litzakeen mezu horri kaso egiten badiot eta jauzi egiten badiot. Indet benetan sentitu detena, eta niretzat sortze prozesuan ere oso garrantzitsua izan da hori. Lehenengo aldiz da bakarrik egon naizena, baina bakarrik sentitu naiz batez ere mugimendu aldetik, eta egia esan beharra sentitzen nuen zerbait sortzeko bakarka, batez ere ideia asko nitulako buruan, eta egia esan oso gustora egon naiz. Naiz eta eszenatokian edo dantzatzen ni bakarrik egon, beste artista ezberdinekin kolaboratu dutela, adibidez Xabier Mujika jantziak eta espazioa diseinatu dit, Marilo Miguezekin argazkiak landu ditut, eta Raquel Rodriguezekin bideoa. Gogotsu jarraitzeko proiektu honekin, oraindik ez dagoelako itxita, sortzen dijoa, eta bueno, hurrengo urtean estreinatzeko eta emanaldiak iteko asmoa daukagu.